Segons Google Translate es diu jarri ebaki bat eta kafesne bat mesedez. I com es diu en llet de soja? Espera que ho miro. Soia esnearekin. Soja esnearekin. Però això serà en batua. I recorda el que es van dir al Gorka, que aquí fan servir el seu propi euskalki. És veritat. Espera que li dic. Gorka. Gorka m'ha dit que aquí es diu soia esneagàs. Soja esneagàs. Que en aquella zona de Biscaia es diu així. Això ho petem. D'acord. Llavors, a sa gent de nou, quan vingui, tu li dius egun on. Egun on. I jo li dic jarri ebaki bat eta kafesne bat mesedez. Soia esneagàs. Soja esneagàs. Perfecte, ho tenim. Som-hi, doncs. Egunon. Egunon. ¿Qué os pongo? Kaixo, badabil jendea zuzenekora sartzen. Ongi etorri guztioi, Arnasagara ekimenaren baitan antolatutako zuzeneko elkarrezketa honetara. Aurkezpenarekin jarraitu baino lehen, gure lehenengo gonbidatua batuko ez zuzenekora, Antxon Telleria datik onbarko luke segundu gutxi barru. Kaixo, Antxon. Kaixo, Laure. Zemuz. Oso ondo. Espaldiko. Bai. Bueno, kokatzen hasteko ja aurkezpentxo txiki bat ingo dugu. Pasaden astean udalerri euskaldunetako eta euskararen arnasgunetako egoera zein den ezagutarazteko kanpaina bat abiatu zuten UEMak, Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak. Kanpaina horren ardatza edo izango dira Irudamatxuko ekoitzitako 8 bideo eta astero bideoietako bat zabalduko da. Bideo horietan udalerri euskaldunetan ohikoak diren hainbat egoera ikusi ahal izango ditugu eta aste honetan baia zabaldu da lehenengoa. Horretarako gonbidatu zaitu Antxon, bideo horren inguruan hitz egiteko eta hausnartzeko. Aurkezpen handirik behar ez duzun arren, bazpada balin badago inor ezagutzen ezaituna edo, aurkeztuko zaitut pixka bat, Antxon Telleria Lopetegi Tolosan jaio zen, 1993 urtean, denok, bale? Zuzen. Gehienok ezagutuko duzue Gazte Irratiko esatari bezala edo eta ETV-ko gure kasa saioko aurkezle bezala, baina hortaz aparte 11 saltxatan dabil, Antxon. Besteak beste adi taldeko bateria jotzailea da, eta duela ez asko nekatutak izeneko bakarrizketa proiektu bat aurkeztu du, eta hori eskaintzen hasiko da, deitzen eta ordaintzen dioten herri eta antzokietan. Bueno, hori da, orden horretan, Orden horretan. Baina ordaindu horretan. Hori da, ez dakit Antxon ikusi ezun 11 garak, Arnasagarak atera duen lehenengo esketxa. Ikusi dut, barkatu, Ikusi ez. Zera batek jarri du, oihartzun handia ote dagoen. Ena honi eliza batean, ez dakit, igual... Bueno. A ber, baina hobeto. Seguru bai. Vale. Ikusi dut bideoa. Ondo legun Vale. esate ez dugala ikusi, ez da? Jo, ez ziden morarik ez. Ja, izango litzake puntazoa, ez da? Polita. Ikusi dut. Vale. Baina badazpada, balin badabirri inor, hemendik handik ez dula ikusi edo, bideo horren ondik norakoak errepasatuko ditugu.
Bueno, hasteko gogorarazi arnasagara.eus webunean dagoela ikusgai, eta sareetan ere zabaldu dela dagoeneko. Bideo horretan Ainhoa Etxeberria eta Erika Olaizola aktoreak ageri dira, eta Euskal Herrira oporretara etorri diren bi kataluniar dira bideo horretan. Beraiek ageri dira taberna bateko terrazan, eta ari dira beraien artean hitz egiten nola eskatu euskeraz, eskatu nahi duten hori. Komentatze dute kafe esne bat mesedez, soia esnearekin, soia esneakaz, eta bat. Hori, euskalkiak ere komentatzen dituzte. Claro. Oso ona. Eta halako batean zerbitzaria gerturatzen da beraien gana, baino, ze pasako eta gazteleraz galdetzen die zuzenean, ke os pongo esanez. Ara. Eta bideo amaitzen da Euskara gure postalik ederrena mezuarekin. Ikusi ez du, esan dezu Antxon? Ikusi. Ze iruditu zaizu egoera hori? Bueno, azteko da behin esan barra daukat, Ainhoa Etxeberria eta Erika biak ezagutzen ditu dalako, bestela pentsatuko nuke Kataluniakoak direla, eta Katalunia izun zarra gainera. Oso ondo menderatzen dutelako Kataluniera, edo katalana, zalantzarik gabe. Gustatu zen bideoa, eta egia da, identifikatzen zarela, ez da horrelako egoera batean jarrita. Niri bereziki, burura torritzailean lehendabiziko ideia izan da, hizkuntza txikixiagoak edo hitz egiten dugunok, daukagun edo izan dezakegun empatia puntu hori, eta oso positiboa egiten zaize. Sentsazio hori badaukat, beti esan izan digutela, gure ama hizkuntza alako eta alakoa da, txikixamarra, eta beti apaltasun hortatik ezagutu izan dugu hizkuntza, eta nik uste horri esker ikasi dugula bai euskaldunok eta bai katalanek ere, eurea potentesiagoa den arren, atzerrira joan dakoan, keinu polita dela, ez da? Egokitzea eta pixkat moldatzea, zoazen leku hortako egoera da, eta Eta, gero dago paradoja hori, ez da? Beraiek egin dute esfortzua, etorri gira Kataluniatik Euskal Herrira, saiatu gira egokitzen, euskalkia bera ere errespetatzen saiatu dira, eta gero bertako den zerbitzariak, ez du horren laurdenik ere egin, ez da? Eta, alde batetik dago empatia hori, eta bestetik dago nire pantalla, geroz eta okerrago dagoena, ea ondo zuzentzen dudan, ados. Esan barruan hori, batetik dagoela empatiaren kontua, eta bestetik, hizkuntza nagusiagoak edo hitz egiten dituzten aldetik, arrogantzi puntu hori, nolabait. Askotan igual ez erabat kontzientea, baina igual jendea hoitzen da, nik horrela hitz egiten dut, hau da nire ama hizkuntza eta mundu guztiak ulertzen niri, ez da? Orduan, zergatik egingo dunik egokitzeko esfortzu hori, eta iruditzen zait, esperientzia oso polita galtzea dituztela, ze oso polita beste leku batera joan eta beste hizkuntza bat ezagutzen saiatze hori. Batezu, empatia esan ditu bezula, gogoan daukazu anekdota zehatzen bat, bizi izan dezun antzeko goraren batean edo? Alde empatiko hortan jarrita, adibidez, nik Erasmusa egin nuen Lisboan, eta gogoan dut, Lisboara iritsi eta astebetera edo etorri zela anaia bizitan, eta gero, bueltatu nintzen eta kontatzen zuen, 5 egun zenera mazanan Lisboan, eta harrituta geratu nintzen, piperrik ere zenekiela portuguesez, baina ere mundu guztiarekin ari zinela edo, portuguesa hitzekin nahian. Eta, esan dagoa, niretzat hori beti izan da asko disfrutatzeko moduak, gero badago jendea hizkuntzekin nabilda gehiago, gutxiago duena, baina, iruditzen zait, leku batera joan da, bertan ondo sustraituta dagoen jendea ezagutzeko eta bertara benetan bidaiatzeko eta leku bat benetan ezagutzeko errealitate hortara pixka bat ere gerturatu beharra dagoela. Orduan, alde empatiko hori gustatzen zaidalako ez da esfortzua niretzat, da disfrutatzeko moduko zerbait, alde hortatik bizitzan dut Lisboako egoera adibidez, eta bestea bera, hemen Euskal Herrian barrena ibili, eta euskeraz zerbait eskatuta bueltan bertakoa den norbaitek gazteleraz erantzutearena, eguneroko ogia zugu esango, pesimista eta kristau ere ez gara jarriko, baina
bai, presente dagoen zerbait bada. Bai, hain justu UEMak euskara eta turismoa uztartzeko kanpaina bat egin zuen pasaden udaran, bertatik bertara izenburukoen egin zuen kanpaina hori, eta bertan azpimarratzen zuen bertako produktuen eta herrien antzera, bertako hizkuntza ere bisitari harrera egiteko ezinbestekoa dela, ezta? Kezka agertu zuten halaber batez ere zerbitzuen sektorean eta herri turistikoenetan gertatzen dela hori, eta ondorioz euskara bigarren maila batean edo gelditzen dela. Tolosan eta Zumuiten zaren eremu eta inguruetan, sentitzen duzu ikusten duzu halakorik? Egia, noski, Tolosa esaterakoan edo leku konkretua esaterakoan, lekuak ere badia da zuk bizi dituzun inguruaren araberakoak ere, esan nahi ez. Hortan, nire realitatea beti izan da, bueno, salbuespen egoera bat edo badala esan nuke. Inguru era bat euskaldun batean bizi naizelako ni. Ta era bat diodanean da, era bat. Orduan olako hausnarketak egiterakoan jabetzen naiz oso gertu daukadan beste realitatea bat ere badagoela, igual ez hain gertutik ere ezagutu hori, baina nik Tolosan zorionez badaukat aukera hori, batera eta bestera joango euskeraz aritzeko. Tarteka, ez, nahiko maiz bizitatzen dut taberna dago, ez dira zerbitzariak ez dira euskaldunak, baina euskeraz ulertzen dute primeran. Orduan, askotan sentitzen den kompleju puntu hori edo, Tolosa ingurua nahitzat, esan nuke erabat gainituta dago batela. Sentitu liteken komplejo puntu hori, leku batera eritzi da esateko. Bueno, hasiko naiz euskeraz, eta ikusiko dugu gero zerra datorren, eta besteak euskeraz ez balegi, gaztelera zaritu ez da. Baina oroar esan duke hortan zortekoa banaizela. Salbuespenak ere badaude Tolosa, baina nire inguruala gertukoenean nahiko euskaldun da, euskaltzaleak. Bale. Eta zergatik iruditzen zaizu, zerbitzu sektorearen beste aldean jarrita, jendeak hartzen duela jarrera hori, alegia zuzenean erdaraz zuzentzeko jarrera hori, bezeroak edo bisitariak ala nahiagoko duelakoan. Baita, oso paradogikoa aldi berean, lehen nahi naiz horri buruz pixkat hausuna hartzen da. Esaterako janari denda bat, ez da? Hemen Euskal Herrikoan janari denda bat, asko famatzen badalako hemengo gastronomia eta badalako turistak erakartzeko faktore oso potente bat. Etengabe azpimarratzen dute bertakotasun hori eta denda hontan erosiko duzu eta dastatuko duzu nolabait Euskal Herria zer dan, ez da? Maila ekonomikoan edo nutritiboan nahi bali duzu, haibia Euskal Herria saltzen. Babarronak eta piparrak eta sagardoa, baina aldi berean, maila linguistikoan, haidea urdaiazpikoa saltzen. Espainian dagoen produktu izarretako bat, linguistikoki esan, gaztelera bera, ari dira saltzen euskal produktuekin batera, ez? Hor badago olako, kortozirkuito txiki bat eragiten du, ez da? Zenbateko indarra eta enfasia hortan, eroski eta konsumitu Euskal Herriko produktua eta dastatu lurra ondela bait, gero saltzeako garaian, hor ja, ez kera euskera zariko, ez da? Eta nik uste badagoela hor, saltzaileen aldetik, olako ardura puntu bat edo, preokupazio bat, sensazioa da, gaztelera salduko bat, seguronik gehiago salduko bat, ez da? Euskera salduko banu, nire irabaziak eta gutxituko dira. Eta hor, esan duke konfusioa da, hola. Badago jende bat noski, lehen aipatutako arrogantzia horren bidetik, sentitzen duna, ni Donostira jute bana izan da batera, hau Espainia da, eta nik gazteleraz tratua jasotzea mereziet, badago hola pentsatzen duen jendea, eta igual jende horrekiko, galera txiki batzuk izango dituzula, baina oroar, kanpotik etortzen den jendeak ezagutu nahi du beste leku bat. Ni jute naiz Frantziara, ezagutu nahi dut frantzesek lan nola ite duten, salmentan nola modatzen dian, realidadea hori ezagutu nahi dut,
Eta hemen aldi beren gertatzen dena, realidad hori ukatu egiten zaiola jendeen, nolabait. Bueno, etorri eta bertako produktuak, orain, zure realidade linguistiko hortara egokituko naiz, bestela igual azarretu imazioeta. Nik uste marketing hortan, marka hori eta bertako produktua saltzearekin batera, hizkuntza ere saldu behar izatekela. Jendeak, noski, kasu askotan ez du ulertuko, baina piperpote bat badaukazu, karteltxoa euskeraz jarrita, jendeak ikusten du, hor piperpoto badagoela. Eta, ez du esango, ulertzen ez denez, ez heterosiko, listo, banoa hemendik. Uste hortan, jendearen empatia hori ere eskatu garen nukela eta sustatu garen nukela. Utzi diazu bide perfektu aurrengo galderarako enten. Zara gari? Percepzio hori zena esan deguna erderaz mintzatzeko joera hori eta datuetara ekartzeko beharra sumatu zuen UEMak eta 2018 urtean inkesta bat egin zien bisitariain batei Euskal Herriko udalerri euskaldun batzuetan. Inkesta horien emaitzak eta datuak harrigarriak izan ere adierazi zuen hizkuntza paisaiari dagokionez 95% eskertu egin zuela eta ondo konpondu zirela berrotuloak euskara hutsean topatu zituztenean. Ikerketa horretan, giltzarri izan zen bisitari horien jatorria zein zen jakitea. Izan ere bisitarien laurden bat Euskal Herritik bertatik dator inguruko herrietara, beste laurden bat herrialde katalanetatik, beste laurden bat Espainiatik eta besteak oro har beste herrialde batzuetatik. Azken horien artean ordea asko dira hizkuntza gutxitu bat duten herrietakoak eta beraz begi onez ikusten dute euskara entzun eta ikustea ere bai. Horrek ondorio batera garamatza eta ondorio hori da euskara bisitari gehienentzat amu erakargarria dela. Horre guztiak ematen du zer pentsatua ez da? Bisitarien jarrera hori eta... Eta aipatu dezun hortan, ikusten da berriz ere batzuk duten empatia hori eta egia hortan katalanak ere salbuespena diala, Euskal Herriaren fan totala egia, erabat, eta gu katalanenak eta hor bada holako maitasun historio oso berezi bat ez da. Baina, esan ez du ez da, bisitarien gehiengoak eskertu dula hori. Eta pentsatzen ari naiz, beste noa baitea jonda, beti da oso entretenigarria, betiko galdera ez da, aizuta hemen nola esaten da, eta hitza ikasi eta saiatu gogoratzen, hori ere bada turismoaren parte. Eta norbait Albazetetik etortzen bada, eta ikasten bali badu, pote hortan dagoena piparra dela, piparra esan ez, eta erakutsi inguruko da. Nik uste dut horre bada, bidaiatzaren plazer bat, eta jendeak datu egin ere argitu du gustora hartuko lukela, eta hemengo dendari asko ari esan ez. Hori, plazer hori ukatu egin nahi zeu. Egia kasu batzutan, hemengo realidadearen parte hori ere badalako, dendariek eurek ere ez zutela jakin euskara, eta, ikasi ez zuten kasutan, sikiera, kontua da kasu horietan, eurek ikusten dutela, edo ala pentsatzen du behintzat, ez direla ezer galtzen ari, ez da? Nik ez dakit euskara, baina jendeak ala jaso nahi ez duen ez ere, horrela ondo nago. Eta jende horrek ikusi behar dena eta ikustarazi batzena da, kasu hori direla galtzen aukera bat. Kontuz, zuk jakin ezagatik ere, igual, saiakeratxo bat egin da, dena dituzun produktuak itzuli eta ikasi, nola da gutxi gora bera, eta zuk ere erakutsi jendeari, ez da? Uste dut hori ikustarazi bat zaila. Bai, Arnasagara kanpainaren beste ardatzetako bat, eta izena hortik gatok arnasguneak dira. Ez dakit, iruditzen zaizun arnasguneen kontzeptua jendeak ezagutzen duela, edo oraindik oro har kontzeptu ez ezaguna dela arnasguneena. Esango nuke nahiko ez ezaguna dela. Nik anaiarekin batera bideo batzuk eta grabatu genituen, UEMako lagunak bizitan etorri ziren da. Horren inguruan aritu gara, eta horrelako salsatan satuta da, entzuten da. Baina nik horrelakoetan beti adibide modura edo erreferente modura jartzen dut kuadrilla. Nire kuadrillan badago irakaslearen bat eta denak dira oso bizkarrak noski, horiek izango dute arnasgunen berri, baina oro harrez horrela kontzeptu bat esango nuke bereziki ezaguna dena. Hori nire percepzioa da. Bale. Kanpaina sustatu nahi duten erakundeen hitzetan, batez ere gazteengana heldu nahi dute kanpaina honekin, haien hizkuntza ohituretan eragin asmoarekin.
zuk zeuk inguruan sentitzen duzu erdaretarako joera gero eta handiagoa dagoela edo uste duzu jarrera horiek ohikoagoak direla? Bueno, duela gutxi hemen Euskaraldiaren aurkezpena egin zenean da, orduntxe atera ziren neurketa batzuk eta argitu zen Tolosan erabilera datuak neurketak egiten hasi zirenetik onenak zirela eta izan zen horako datu historiko bat, eta zentzu horretan, bueno, badaukagu motibo bat baino gehiago baikorra izateko eta bat. Ez dakit orain nire inguruan gaztei begiratu eta ikusiko nukeen alderik, garai batean joera gehiago zeugaten orain gutxiago. Niri iruditzen zait, eta hori da erronka eta zaila egiten duena, gazteari askotan, ni ere gaztean naiz, gaztei guru bizkera, ez baina gaztetxoi, izango dugu nahi gauzu, iristen bazai ez zerbait, agindu modura, mehatxu modura ez dut esango, baina derrigortutako elementu modura beti da joera hori baztertzekoa. Hor, egoera benetan da komplikatua ze arduratuta gaude egoera horrekin eta ulertarazi nahi gegu gaztetxoei euskaraz hitz egingo badute, izango dituzela hemen inguruan hainbat abantaila eta ikusiko dutela eta ezagutuko dutela mundu polit bat, baina aldi berean ezin zaie hori edozein modutara esan, bazertzeko joera hori ere hor dago. Eta egia zen horren aurrean ez dakit zein den irtenbidea. Kanpotik ikusita irakurketa hori bai, ezta? Kanpaina formalekin edo herri formalekin joan eta sustapen hori gaztetxoak sumatzen badu norbait ari zaite horrela konbentzitu nahian, behartu nahi nago honetara, badagoela beti pixka bat hori bazertzeko joera, ezta? Gero betiko ibilbide hori, ezta? Jendeak halako errebelde aldi batean bazertzen du euskara eta handik urte batzutara berriz ere bueltatzen da, esan du, ze gertatu dut zen, gauza asko daude, eta ez dakit nire honek irtenbidea zein. Horrelako kanpainekin lortzen dugu norbide bat itea gazteekin, ezta? Instagramen, eta. Adibidez, bueno, bada pauso bat, Zabatzaria. Bueno, amaierara iristen nahi geha, eskerrik asko Anjon, gurekin egoteagatik eta eskitzonen inguruan hausnartzeagatik. Amaitu baino lehen, gogoraratu behar dugu, astero zozketa bat ere izango dugula zuzeneko elkarrizketa hauen ingurumarian, Euskarako aldizkarietarako harpidetza, edota Euskarako liburuak eta diskoak erosteko bono txartela izango da saria, eta horretarako hainbat pauso jarraitu behar dira sari hori lortzeko. Pauso horiek dira atxekin dute ematea esketxari, lehen esketxari, esketx hori bera storiesetan partekatzea abildua Arnasagara kontua aipatuz, Arnasagara profila Instagramen jarraitzea, parte hartzeko epe muga zozketarena ostegunean amaituko da 12etan, eta zozketaren irabazlea ostiralero jakinaraziko da. Eta zozketarena argituta, espero dugu jendea animatzea zozketara, eskerrak ondoritu zuri Anjon, sorte pila bat, nekatutak proiektu berriarekin, jungo naiz ikustera. Eta hurrengo astean beste gonbidatu bat ukiko dugu, zuk ez ez bat ezautzen gonbidatu hori, por cierto, oso ezaguna zuretzat. Esan, jakin daiteken orden? Noski. Ez da nire anaia izango. Ez? Barkatu? Moztu egin da? Ai, Aitziber Garmendia, bombazta bate barrun eta moztu egin da. Aitziber Garmendia. Aitziber Garmendia. Egia, azken aldean, pasadugula 3 urteko bola bat astero etengabe elkarrekin, eta orain bakoitzak bere agenda... Claro. Aitziberren agenda kontutan hartuta, zaila dela, Aitziberrekin arnaztune bat topatzea, baina, Euskal Herriko aktoreriek honen, muxu bat, Aitziber. Beste muxu bat, hemendik. Bueno, hori, eskerrik asko, eta hurrengo astean ikusiko gea hemen, eta hori. Oso, mi esker. Zuri, agur!